Megalitismoa greko hitz batetik datorren terminoa da. Mega handia eta litos harria. Hitz horrek antzinako gizataldeek harri handiak erabiltzeko eta eraikuntza monumentalei lotutako kultura adierazten du. Trikuharriak edo dolmenak harrizko mahai esan nahi du bretoian. Megalitismoaren ikono nagusiak, hilobi monumentalak dira. Normalean harrizko mahai edo korridore moduko formetan eraikiak. Horien barruan giza talde bateko hildakoak lurperatzen ziren. Aurreko hildakoen hezurrak kontu handiz baztertuz, horrela hilobi kolektiboak bihurtuz. Hasieran, honelako monumentuak lur edo harri tumulu batez estaltzen ziren, baina denborarekin gehienak desagertu egin dira. Trikuharri ez gain, Menhir izeneko monumentu hauek ere megalitismoaren parte dira. Menhir batek harri bakarra izan dezake, baina askotan lerrokatuta edo zirkulu moduan antolatuta agertzen dira. Karnaken, adibidez, milaka menhir lerrokatzen dira. Antzinako giza taldeek paisaian zehar eraiki zituztenak. Beste forma megalitiko ezagunak cromlech delakoak dira. Hemen, trikuharrien tumuluak harri handiz osatutako zirkulu batean inguratzen zituzten, eta horrek sakralitatea eta harreman sozialak adierazteko balio zuen. Europako trikuharri zaharrenak neolitiko eta kalkolitiko aroetan eraiki ziren. Hori gutxi gorabehera Kristo aurreko 4500 urtetik. Kristo aurreko 2500 urtera bitartean kokatzen da. Megalitismoa kultura eta gizarte egituraren adierazle izan zen, eta monumentu hauek giza komunitateen simbologia, fedea eta elkarbizitza antolatzeko moduak islatzen dituzte. Gaur egun, horrelako lekuek mundu guztiko bidaiariak liluratzen dituzte, eta gure arbasoen herentziazko ezagutza eta memoria gordetzen dituzte.